oain dela 28 urte, oain bezala animalikiko eta beziki azaldi behorrak egituko zeralako interesa egin duken da jaren egin usten zaldi behor batzuk eta deratu ginenen nola Euskal Herrik zeukela bere arraza propioa zaldina potxoka zela eta gaina galtzeko arrisku, zentzen doble motivazio bezala, hortan hasteko. Batek beste kastzizu, haste zea potxoka gitarri nahien eta oikin lan nahien eta gero kontuatzen zea, beraie behar duela laguntza eta pixkat galtzeko zorintziola eta atzetik lan piloa bertzela berreskunatzen eta poliki hasten zea, eta da handigo haitentan elubola zela, bate beste egartzen du eta azkenen buru belarri hortan zentu ginen eta gaur egun da 28 urte pasata gero, potxoko multzo ean badakeuna eta disfrutatzen deuna. Xat hasirak eta nola izan zen, nutik jozenean aurreneko? Hasieran potxoka bilatzea oso zaila zetik, praktikamente Euskal Herri lau kontutan gehatzen ziren ureza txiki bat egin, leku gehienetan ia asko mezklauta zuen, beste zani arraza batzukin, eta adarra mendin, gero foro aldundik hauetan zeuken saietio, iparraldea egin uzten viaje batzukin, edo Bizkai alden Turcioz da Karrantza aldea egin uzten beste viaje batzukin, gortu ginen, selekzionatzen iruditzen zeiunak animali egokina zienak, eta poliki genetikoki hobetzen junginen, pureza lehen zeukatena berreskuratzeko. Eta gaur egunez horra ipatzen daitean pureza horren ingurun, ze mailatan dakeu pureza hori? Esan genezake lana ona izan dela eta lan bat ikusiken dena. Oain dela 28 urte potxokatan zeon mezkla edo ikusten zen gaizki zerenak arrazakiko ikusten ziena faiok asko konpondu ditu eta gaur egun orokorren oso animali egokik dazkeo. Gero hemen egoen dela urte batzuk, ez da izan ditzen zian 15 bat urte, potxoka gune bat jartzeko. Potxoka berreskuratzeko lanen barrun, ikusten genuen beharrezkoa, jendek ezautzea potxoka zer dan, eta orduan zalik udaletxekin genuen txarmen bati esker, herri lur zati baten prestatu genuen panel informati batzukin eta potxoka batzuk bertan dila, jendea berta jun eta potxoka bertati berta ikusi eta ezautzeko. Ze ezaugarri jun nolakoa dan eta behakin hartu eman bat eukitzeko. Eta ze erabilera dauke gune horrek? Erabilera gune horrena da eskaparate batena bezala. Zuk ikusi izkezu argazkin, ikusi izkezu bideok, internetetik, telebistan, revistatan, baina berta juten bat zera, animali bertati berta daukazu eta ikusi eta ikutzeko aukera duzu. Etire, respetuz, da... Eozin lusailetan o naturan sartzen da pertsona dezela, ingurunea respiratu behar du, langak eta itxita utzi eta gainentzen sarrera librea da. Potxoka arrazan ezaugarri nagusitakoa da, dala zaldi bat altura bajukoa, bizkarrea gurutzea metro eta 25 o media bezala ibiltzen du, eta baino, naizta altura handia zeuki da niko zaldi ekilibratue, hankak, luzera, zabalera, naizta hauek bain ikusi tripa handikin daela, baina da aurdun daelako, umeiteko pronto, baina bestela zaldi oso, zaldi handi bat dakezuna imaginen, baina hoi miniaturan. Ez da beste poni batzu bezala hanka moz, tripa handi burundak egun poni ez da. Gehiago da zaldi txiki bat. Hankak eta finek eukitzen ditue, ipurdie eukitzen do lixoa, ez eukitzen aragitako bezala bi konkorrak egin, eta buruko perfile ere eukitzen do begiparen sartzen zaio eta kurba pixkatekin. Suturmintzek eta kanpoaka, belarri txikik, nahiko forma harmonikoa daukate. Eta kolorea beltza oso gaztain, kolore oso ilune.